Galdera bat. Azken hiru urteetan, zenbat aldiz entzun duzue gazteok politikatik paso egiten dugula. Ta beste galdera bat. Azken hiru urteotan, zenbat aldiz komentatu duzue zuzenean ala zeharka, gazteok falta garela. Bueno, bakitxo. Gazteok urteak daramatzagu horrelako mezuak jasotzen. Eta nazkatuta gaude. Ziurrenik ez ditugu zuen egiteko moduak erabiltzen. Ziurrenik gure lehentasunak ez dira zuek zenituztenak, baina lehentasunak izan baditugu. Osasun mentala, emantzipazioa, taldaketa klimatikoa besteak beste. Ziurrenik gure hizkera eta ritmoak arrotz zaizkizue, baina gure artean antolatzeko egokiak dira. Ziurrenik ez gara zuen hitzaldi, batzar eta bilera guztietara joango, baina horrek ez du esan nahi politika egiten ari ez garenik. Hauteskunde horrekari, adibidez, herri eta auzoetan heldu dio. Kanpaina egiten ari gara, Instan eta TikToken. Eta hemen gaude gaur. Gazteok ere behoti barrera etorri gara. Gu ere aldaketa garelako eta Euskal Herria eraldatzen jarraitu nahi dugulako. Gu ere mugimendu honen parte sentitzen gara. Gu ere EH Bilduko kide sentitzen gara eta harro gaude. Badakigu, ezkerreko independentismoak bide luzea duela aurretik. Eta horregatik, gaur eta hemen, bide hori jorratzen jarraituko dugula hitz eman nahi dugu. Ez dadila aria eten. Gutako askok ez dugu inoiz bozkatu. Apirilaren 21ean lehen aldiz bozkatuko dugu. Eta guk argi dugu. Guk EH Bildu bozkatuko dugu. Gure lehen hauteskundeetan EH Bilduren aldeko botoa emango dugu. Datorren igandean, apirilaren 21ean, gazteok ere ilusio olatu honen parte izango gara. Gazteok ere aldaketaren alde bultza emango dugu. Gazteok ere Ima, Nerea eta Peioren alde bozkatuko dugu.
dena aldatzen jarraitu nahi dugulako. Gure bizitzak duintasunez bizi eta garatu nahi ditugulako. Eta herri hau libre nahi dugulako. Eta euskaldun, eta feminista, eta ekologista, guk EH Bildu bozkatuko dugu. Amaitu aurretik, zerrendakide gazteungana zuzendu nahiko nuke. Julu, Edurne, Eraitz, Irati, Olaia, Xuxi, Garazi, Jokin. Eskerrik asko zuen konpromisoagatik. Eskerrik asko aurrera emandako urratsagatik. Eta animo. Animo eta indarra. Gazteok zuekin gaude.